eskolan lehenengo aldia, ez? 9-10 urterekin neska bat etortzen zaigula zapiarekin. Eta ez da bakarrik zapia, ze zapiarekin batera janskera dator, janskera serioagoa. Horren ikusten dugu denetik, eh? Zapia eta legintzak eta, ez? Baina batzutan ikusten duguna da, pues, serio, apur bat, pues, ez, mauka luzeak eta, ez, apur bat serioagoa. Eta orduan irakasleek zatu, ai, honekin zer egin behar du? Zer egin behar du? Nik zer esan behar diot gaur neska honi, esan behar diot, ze ikasle guztiek ikusi duten neska hori, eta begiratzen dizute zure abeza aurpegi jartzen duzun. Zuk egin behar duzu hor balorazioa, eta ikasleek ulertuko dute hori nolakoa den zure balorazioaren arabera. Batzutan jartzen duzun aurpegiagatik bakarrik, ez? Orduan hor, badirudi, ardura bat daukagula, ez? Eta, bueno, ba, esango dut zerbait zapiaren inguruan, dakiguna, ez? Nola, zeintzuk diren arrazoiak, ez? Zapi horren atzean daudenak, ez da? Eta, bueno, ba, esango dugu, erreligiosoa dela, ez? Batzuk pentsatzen dute, erlijioak eskatzen duela, hori dela emakume egokia izateko modua, eta ez da hautazkoa, ez da gaur kendu, gaur jarri, ez? Kristauek gurutzea erabiltzen duten bezala, kentzen badute egun baten ez da zer gertatzen, ez? Ba, jazten dutenek, ba, normalean, autu bat da, eta da, momentu oro, publikoki horrela eramateko burua, etxean ez, ez? Eta, ez, bueno, pues, nik Hajar Samadiri entzun diot itzaldi bat dena. Bueno, a ber, ilea nire intimitatearen partea da. Zuk ulertu behar dira, zuze bularra zuretzat intimitatearen partea da. Ez diozu edo zeini erakusten. Nirea, niretzat ilea, bada, intimitatearen partea, ez da? Kulturala ere bai, ezaugarri kultural bat, ez? Talde batekin partekatutako moda ere izan daiteke, eta gaur gazteek dauzkate modu batzuk eramateko, ez dakitzen telesailetan atera dena, edo ze aktorezak eramaten duena, edo identitarioa da, ez, izaeraren parte bat, ikur bat, eta besteen aurrean agertzeko modu bat, amodu bat, esateko musulmana naiz, ez, emakume zahararrek erakusten duten bezala Melfaren, Melfari esker, ez, Zahararra naiz, eta batzuk errebeldia gatik egiten dute, eta hau interesgarria da guretzat irakasleontzat, batzuk sentitzen dute, gure gizartean gure ume batzuk, musulmanak direnak, horiek sentitzen dute badagoela zeo zer haien kontra gizartean, eta ez daude erratuta, begiratu barometroak zer zioen, eta orduan, hau da modu batzeko, ze, ez aizkizue musulmana gustatzen, ba ni musulmana naiz eta zer. Eta elementu hori eramango dut ikusgarri momentu oro, zue guztiok ikus dezazuen. Ez? Orduan, ba, da hori etnizitate erreaktiboaren ikur bat ere izan daiteke, eta horrek nolabait galdetzen digu gure jarreren eta jarren inguruan, ez? Autoktono kultura kristaueko, ez da, orain kristauak ez sentitu gara denok irakasleok kultura kristauekoak. Eta, bueno, ba, gure aurrean haiek nola agertzen diren, ez? Batzuk gurasoen nahien kontra erabiltzen dute, eta gurasoek ez eraman zapia, eta batzuk ez da, nik eramango dut, ez?